Kaixo super txiki eta super familia gaur lauan ibiltzea tokatzen zaigu, nire seme txikia eta bioi, bai? Honek ze simbolizatzen du? Kontatu nizuen bezala esfortzua egiten dela ere, esfortzua gero eta gutxio kostatzeko ohitura batzuk automatizatzean datza, bai? Adibidez, ikasi nahi baduzu, pixka gehiago ordu erdi lehenago jaiki, edo izan nahi baduzu pertsona bat arrakastarako ohitura hartzeko, irakurri beharko duzu horri buruz, irakurtzeko ordu erdi lehenago jaiki, edo kirol gehiago nahi baduzu, eta ordu erdi hori hortan inbertitu. Ohiturek esaten du zientziak 21 egun kostatzen dutela, ezta? Da betetzen baduzu hau 21 egunetan, jada esfortzu gutxiago kostatuko zaizu. Jada automatikoki egiten duzulako, bai? Interesgarri eruditu bazaizu, jarraitu nazazu.